bide honetan egingo dugu 289 horri aldeko lehenengo ariketa. Hau da, optimizazioko ariketetatik lehenengoa. Bueno, a ber. Gogoratu, optimizazioko ariketetan agertu aldira mota bi. Bat, honen modukoa, hau da. Honen moduko hau da, ezagun bakarrarekin egiten direnak, ez dira agertzen bi ezagun bakarra agertzen da, eta zuzenean emon egiten da, edo bidea erakusten da erabili behar den funtzioa, maksimizatu edo minimizatu egin behar duen funtzioa kalkulatzeko. Kasutan, esaten digute zein dan. Hemen daukagu, zenbaki positibo bat, hau da, isa positibo izan behar da, baldintza moduan. Horrek esan nahi dau, bidean zenbaki negatiborik agertu eskero, horiek ez direla kontutan izango. Eta esaten digute, zer izan behar dan minimoa. Eta minimo izan behar da, eta funtzioen moduan idatziko dugu, zenbaki bera, gehi alderantzizkoa 25 aldiz. Gogoratu, aurkakoa dela minus x eta alderantzizkoa dela bat zati x. Beraz, gehi bat zati x 25 aldiz, gehi 25 zati x. Gehi bat zati x, gehi bat zati x, gehi bat zati x 25 aldiz, gehi 25 zati x. Hemen egoten da, lehenengo arazoa ariketa hauetan. Identifikatzea ondo zein dan funtzioa. Hemetik aurrera, prozesua simple da. Eskema da beti. Deribatu, maksimo eta minimo kalkulatu, eta eskatzen dan hori, minimo edo maksimo hori, topa zein dan. Vale? Bueno, zelan egiten dugu hau? Deribatuz. Zein bada f'. Izango da, bat, gehi, 25 zati xen deribatua. Gogoratu, 25 zati xen deribatua dela, minus 25 zati x berbi. Orduan, guk hemen izantzele komun egiten badugu, daukagu x karratu ken 25 zati x karratu funtzioa. Hori da deribatua. F-ren maksimoak eta minimo kalkulatzeko, deribatua berdin 0 egin behar dugu. Eta hau izango ziren, maksimo eta minimo posibleak. Ja, hemen, bakigu, minus bost, ez dala izango, esaten digute, zenbaki positibo bat izan behar dela. Vale? Dena den, gogoratu, definizioaren muan, sartzen ez diren puntuak ere kontutan eduki behar ditugula. Kasu honetan, x berdin 0, ez dago funtzioan, eta gainera, derivatuaren izendatzailean agertzen denez x karratu, hori 0 egiten denetan, kasuetan 0 puntuan, hori puntu ere kontutan izan behar dugu f'-aren taula sinuak aztertzerakoan ipintzeko. Orduan, emiko minus bost, 0 eta bost. Hemen gertatzen dena, berdin digu. Seguk nahi dugu, zenbaki positiboa, eta zenbaki positibo bakarra da bost. Orduan, 0 eta bosten arteko puntu bat hartu eskero, adibidez, bat berbi, bat, ken 25, minus 24, zati bat, hemen ordeztuz, boten daun negatibo. Hemen negatiboa da, f'. Eta, borbaina handiago bada, 6 adibidez, 26 ken 25, amaika, zati 26, positiboa da. Horrek esan nahi dau, funtzioak egiten duela, hemen ezebez, ez dugu kontutan izango, eta egiten dau, beruntz eta goruntz. Horrek esan nahi dau, x berdin bost puntuan, minimo bat dago. Orduan, zein izango da zenbaki hori eskatzen digutena? X berdin bost da bilatzen genuen zenbakia. Barkatu letrarekin, baina
Ulertuta dago? Bai, batutan eskatzen digute ez bakarrik puntuan zein dan xaren balio, baiz eta puntu hori zein dan, orduan x,f bost puntua, atara bat, kasunetan ez da eskatzen hori, bale?